Busturialdeko Ur Partzuergoko batzorde betearazleak tramiteak hasi ditu, euren borondatez Busturialdean interesa duten udalerriek Bilbao, Bizkaia Ur Partzuergoan sartzeko pausoak ematen hasi daitezen. Busturialdeko Ur Partzuergoak prentza oharbidez jakinarazi du ura baliabide natural berriztagarria dela eta arduratsua izan behar duela bere erabilerak. Era berean, baliabide mugatua dela eta planifikatu egin behar dela epe luzera bere erabilera egokia berbatzeko neurri sorta. Era berean, Busturialdeko Ur Partzuergoak prentza agirian esan du lurraldearen antolamenduan eragina duela urak eta elementu eragilea dela. Busturialdeko Ur Partzuergoak esan du urak suposatzen duen kostua Bizkaitar guztiontzako berdina izan behar dela eta uraren prezioak biztanleen kalitatezko eta beharbesteko ura izateko gastuak bete behar dituela eta kalitatea bermatzeko inbertsioak, akuiferoen ustiapena, ur emari naturalen kudeaketa eta uren isurketa kontutan hartuta lurraldeen arteko elkartasuna bermatzeko erakunde publiko batek, ahalmen tekniko eta ekonomikoa duen erakunde publiko batek burutu behar duela uraren kudeaketa. Gaur egun, Busturialdeko Ur Partzuergoak esan duenez, Busturialdeko Ur Partzuergoak 16 udalerritan eta 44.649 biztanlerekin urteko 6 milioi euroko aurrekontuarekin kudeatzen du Busturialdeko ura. Eta Busturialdeko Ur Partzuergoaren arabera, baliabide hauek ez dira nahikoak bertako azpiegitura mantenimendua eta konponketa lanak finantzatzeko, ez da indarrean dauden araudiak betetzeko. Busturialdeko Ur Partzuergoak esan du, horniketan Busturialdeko mugez kanpoko baliabideak behar direla. Urdaibaiko arroa uran defizitarioa delako. Honen eraginez, uraren kostua igo egiten dela gaur egungo sistemarekin eta saneamenduari dagokionez, Busturialdeko Ur Partzuergoak esan du, partzuergoa ur zikinen tratamenduko araudia ez betetzeagaitik, eskualdean zabalik dagoen Europako zehapen espedientearen zain dagoela. Hau guztia kontutan hartuta, Busturialdeko Ur Partzuergoko kontseilu betearazlearen gehiengoak baiezko 6 boto eta ezezko boto batekin tramiteak hasi ditu Bilboko Bizkaia Ur Partzuergoan sartzeko. Busturialdeko Ur Partzuergoak esan du abantaiak ekarriko dituela bertan sartzeak. Beharrezko inbertsioak egiteko eskaera bermatuko dela eta honela Bizkaitar guztiok berdina ordainduko dugula urarengatik.